Kaixo guzti, zer moduz, bideo tutorial honetan erakutsiko dizuet nola gure blogaren kanpo itxura edo azal hori aldatu. Nik ez dakit zuek, baina bueno, nik ja apur bat aspertu naiz gure blogak duen itxura honekin eta apur bat egokituko dut nire gustoetara. Bueno, Josebaren baimenarekin. Horretarako lehenengo gauza egin beharko dudana da web orri baten bilatu blogerren azal horiek non dauden. Nik kasu honetan idatzi dut bilatzailean hau, eman diot bilatzaileari, eta lehenengo ateratzen den horrira joan naiz. btemplates.com horria. Hemen 2000 baino azal gehiago daude gure blogean doainik erabiltzeko. Orduan, bueno, hemen joan naiz gai batera, computers, gure blogaren gaiarekin zerikusia duena, eta adibidez hau gustatzen zait, demoan ematen baldin badiot aurri ikusi dezakegu nola gelditu daitekeen gure bloga, gustatzen zait, eta orain egingo dudana da deskargatu artxiboa, eta gorde egingo dut. Kasu honetan ireki dut karpetatxo bat, plantilla gordetzeko, bere izena da hau, eta gorde egiten dut, eta itxi. Orain, joango naiz karpeta hori zegoen tokira, kasu honetan de unitatean, blogger plantillak, eta hemen dago. Hau, erabili izateko, zip artxibo bat denez, lehenengo hor barruan dauden artxiboak atera behar ditut. Orduan, XPak badu hori egiteko erraminta bat, asistentea jarraitu, eta ja badaukagu artxibo hori deskomprimituta, eta itxingo dugu. Orain, joango gera gure blogaren kudeatzailera. Eta ikusiko duzue nola oso erresa den azal hori aldatzea. Joango gera diseinora, eta diseinu barruan aukeratuko dugu edición de HTML. Berak aholkatzen duen bezala, esaten du plantillarekin jolasten edo aldatzen hasi baino lehenago, bazpada ere kopia de seguridad bat egiteko gure plantillarena, eta hori egingo dugu. Egingo dugu deskargar plantilla kompleta, hau da guk originala daukaguna orain, gordeko dugu, lehen iriki dugun horretan, eta, bueno, izena bizkat esanguratsua esateko jarriko diogu originala. Horrela, Joseba zarratzen baldin bada eta ez bazaio gustatzen plantilla hau, beti ere bueltatu ahal izango gara lehen geneukan plantilla horretara. Vale. Orduan, hemen ja ikusiko dugu gure plantilla ja gordeta dagoela. Orain, bigarren zatian egin beharko dugu deskargatu berri dugun plantilla berri hori kargatu gure blogean. Orduan, hemen joango gera examinar. Examinaren barruan hemen daukagu karpeta deskomprimitua, barrura joango gera, eta kargatu behar duguna, ez dira readme hauek, baizik eta dira izena. Plantilla hauek dena daukate XML estensioa. Horrela ezagutuko ditugu. Orduan, aukeratzen dugu, irekitzen dugu, eta igo egiten dugu, subir. Hemen esaten digu, olako batzuk ez ditula, gadget batzuk edo ez ditula, widget kasu honetan, bueno. Esaten diogu mantentzeko, dena den, gero gauza guzti horiek ere egokitu daitezke, ez dago arazorik. Horiek badakigu widget edo gadget horiek nola jarri eta nola kendu. Printzipioz, hori izan beharko litzateke dena. Goazen ikustera nola gelditzen den gure bloga. Hau da lehen zuen itxura, eta orain F5 edo aktualizar ematen ikusiko dugu nola gelditu zaigun. Bueno,
Ikusten dezutenez, guztiz itxura desberdina dauka. Gehiago gustatu edo ez gustatu hori ja bakoitzaren gustora dijoa. Baina ikusi dezute behintzat nola itxura hori aldatzea, benetan oso erresa den. Besterik gabe, hurrengo arte.